Eusko Alkartasunaren taberna bat bitxi dute Bilbon eta arduraduna atxilotu dute kokaina saltzea leporatuta. Eak adierazi du atxilotutakoak ez aukala inongo loturarik alderdiarekin. Aurkitutako drogaz berriz Maiorga Ramirez eako kideak honako balorazioa egin du. Egia da, pasada bata. Horrelakorik berriro ez gertatzeko alderdiak kontzientziazio kanpaina hasi du bere militanteen artean. Besteak beste Uma Thurman aktorearekin spot bat grabatu dute.